Iaz, inongo emakumeek ez zuen zientzia Nobel saririk lortu. Bat berak ere ez. Duela 2 urte ere ez. 1901-etik 581 gizonek lortu dute Nobel saria. Eta 18 emakumek. Ikus dezagun hau arloetan zehar. Fizikan 205 gizon sarituak. Eta 2 emakume. Medikuntzan 202 gizonek lortu dute saria. Eta 12 emakumek. Kimikan 174 gizon. Eta 4 emakume. Eta ona galdera. Zergatik? Historian aurki daitezke erantzunak. Diotenez, emakumeok eskara oraindik Nobel sarien hautagai izateko behar den mailara iritsi. Baliteke hori egia izatea. Baina orduan zergaitik ez zitzaion Nobel Alice Meinerri eman? Eta zergatik ez zientziun buri? Zergatik baztertu zuten Esther Lederberg? Eta zer dela eta ahaztu zuten Dottie Thomas Nobel sarietan? Bada arrazoi bat. Diskriminazioa. Komunitate zientifikoan, beste askotan bezala, emakumeok ez gaude berdintasun egoeran. Zergatik diogu hori? Emakume gehiago graduatzen garelako, Eta emakume gehiago doktoratzen garelako. Hala ere, lidergo postuen 100% baino ez daukagu. Hau ez da pertzepzio bat. Evidentzia bat da. Emakumeek zientzian pairatzen duten diskriminazioa datuetan oinarritzen da. Ekintzetan, gertaeretan. ez da iritzi bat. Eta egoera hau onartezina da. Aldatu beharra dago. Aldatu egin behar dugu. Egin dezagun. Emakume Eta gizon guztien artean.